Jaio ostean, garuneko kaltea jasan duten adin txikiko familien elkartea da Hiru Hamabi. Familien babes, aurren argi. Idimbo, ito, domol, eta amar. Adin txikikoentzat ez du ordea osasun publikoak laguntzarik eskaintzen. Asko falta zaio adin nagusiko izateko. Dela biala joan dena ni azdelo. Hitz egitea, konzentratzea, gauzak antolatzea edo fisikoak dira zailtasunetariko batzuk. Hemen daude.